kantuak bildu eta kantu bat gara disko liburua argitaratu du. Biba Jon Maia! Esaera bat bada zaratak amalau. Kaixo, Jon! Opa, Jon! Bueno. Esaera bat bada kantu bat gara. Hemendik aurrera bai. Hemendik aurrera bai. Bueno, arratsaldeon. Txaldeon. Bai. Bueno, hau hemen utziko. Eta eskerrik asko etortzegatik, Bai, Jon. mila esker. Bai. Zuei. Jon, guke musikari denei galdetzen diogu, eta zu gaur abeslari gisa zaitugu hemen. Eta atzo bulegoko galdetu genien, ze entzuten etorri zara elkarrezketara? Ba, hau entzuten. Ondo, egia esan duzu. Egia esan duzu. Repaso mentala nahi nu nik, ezta? Hemen bagit zerbait aterako dala, ezta? Eta orduan freskatu nahi nituen kantuak eta sentsazioak ere bai. Gero hurbilagoti sentitzeko hitz egitean bai. Aspaldi entzun gabe neukan eta aspertuta ere bai, claro. 30 urte pasa dira talde batentzat zerbait idatzi zenuen hartatik. Nola gogoratzen duzu hasiera hura? Bueno, emozio izugarriz. Fermin Muguruzak entzun zidan bertso bat botatzen Elgoibarko gaztetxe zarraren aurrian. Pentsa ze zarra dan kontua, emeak eta potxoka izeneko bi talde ziran gero kontzertuan. Eta rap moduko bat botan duen bertso saioaren bukaeran agur bezala. Eta Fermin etorri zen eta sekula ez nuen entzun, bertsolari bat hori egiten, izugarria, ezagik zer, eta proiektu bat daukat buruan, idea bat daukat buruan, eta egon behar dugu esan zidan. Eta, bueno, pentsa ni nire 18 urte haiekin, Zumaira bueltatu nintzanean, Kortaturen abeslaria, negu horria gazi berri abeslaria, nirekin zerbait egin nahizula, ez da, emozio horrekin gogoratzen dut, gero berekin bere etxeko sukaldian kantak idazten, hemen entzuten ari ginena, eta bar, eta gero etorriko zan beste guztia, orduan hasi nintzen, eta, bueno, beti eskertuko dio Fermin Muguruzari, Mukizu arengan, 18 urteko bertsolari erdipurdiko, esango nuke, arengan izan zuen konfidantza, ezta? Nik orain ikusten ditut 18 urtekoak, eta, ostra, balorea behar dezu, venga, apustua egin behar da, ezta? Eta ark egin zuen. Jon, geroztiko 30 urte pasatu dira, eta hortxe dago zure ibilbide osoa gutxi gora bera bilduta. Kantu bat gara, eta hori eskutan daukazuta, eta zer sentitzen duzu? Sentitzen dut satisfazio izugarria, eta sentitzen dut amets bat gauzatu detela, ezta? Nire bizitzaren pasarte asko daude, kantu hauetan, nire bizitza kantuetan dago. Pentsatzen dut herri honen bizitzaren zatitxo batzuk ere badaudela, kantuetan oroar, noski, eta nire kantu batzutan ere bai, esango nuke. Eta, bueno, buruan neukan asmo bazan, ze nire kantuak ez dira poematan oinarritutako kantuak, edo argitaratutako testutan oinarritutako kantuak. Ez dira poema musikatuak edo, denak dira kantu izateko idatziak. Denak idatzi ditut enkarguz, nire kantu guztiak. Orduan ez zeuden beste inun. 160 inguru. 160 kantu inguru, bai. Idatzi ditut. Oiek ordu asko dira, historio asko, hasiera asko eta momentu asko. Momentu asko eta bizipen asko, batzutan norberaren bizitza intimoa dago, norberaren bizitza zatia dira, beste batzutan Euskal Herriaren egoera jakinetan inspiratuak, beste batzutan abeslariak edo taldea berak eskatutako gaiei buruz, ezta? Eta beste batzutan, batzutan zer idatzi ere ez nekiela ere sentitu naiz, ezta? Lehenengo funky... Bai, hori gogoratzen naiz 19 urtekin edo Bizkarrezurra izeneko talde batek, arabarrak, eskatu zizkidan funky estiloko musika egitezun da, ni sekula entzun gabean nintzen musika hori. Rapa ere sartu berria euskeraz, eta ze esaten dute inglesezko kantutan musika honekin? Ez nekin. Ze historia klase kontatzen dira, ez neukan aurrekaririk euskeraz. Eta orduan, esploratzaile bezala hasten nintzen idazten, ezta? Olako egoerak ere sentitu ditut. Jon, esan duzu 160, 10, 4? 10 bat, bai. 10 bat, eta hor barruan zenba daude? Hemen 60 bat egongo dira. 60 bat?
Bai, Abestiak, Baina- diskan zenbat abesti. diskan 15 daude. 15, eta nola egiten da aukeraketa hori? Kutxunen bat baduzu edo kutxunak aukeratu dituzu? Bai, kutxunak dauden guztia kutxuna dira eta beste batzuk ere aukeratu nitzazken, ezta? Nahi izan dut, batetik denboran, lehenengoa segurazkin egu gorriak idatzi nuen lehenbiziko bala izango da, idatzi nuen lehen kanta. Eta gero, azkenengotariko bateraino, abaniko hortan nahi nuen, ezta? Azkenengotarikoa sartu dut Akelarre pelikularako idatzitakoa. Eta gero, bat artean denetari pixka bat egon zedila nahi nuen, diskoa ere erakusgarri izan zedin egin dudan guztiarena, ezta? Orduan, dauzkagu gozategitik Sofiat Alkoholikara edo Negu Gorriaketik Benito Lertxundira, tartean Kenzazpi, Anari, azkenean denetari pixka da, Pirritx eta Porrotx, eta bai. Eta kantu horiek prestatzerakoan, ez zara bakarrik egon, Pello Ramirez, Gorka Hermosa eta Nacho Sotoren laguntza izan duzu. Elkarlan bat izan da hori? Bai, niretza da, instrumentu akustikotan dagoen Negu Gorria moduko bat, ezta? Da, euskal selezio bat egitea bezala, izan da niretzat, Pello Ramirez, niretza da Euskal Herrian dago musikaririk handienetako bat, eta bere musika nire bizitzaren parte da. Eta bera txeloa jotzen du hemen, eta Gorka Hermosa ezagutu nuen Lorca Lauaxeta antzezlanean, elkarrekin egiten genduna, eta gero Ezur Beltza taldean, eta Gorka Hermosa mundu mailan lehenengo hirutan egongo da, akordeoia eraberritzen ari den persona referentzialena izango da munduan. Hemen izan zen hori da, eta gero Nacho Soto da denetan gazteena, bera Idoia Zurmendirekin jotzen du, eta Gijonekoa da. Eta, beraien esku utzi den musika, ni garbi neukan instrumentazio hori nahi nuela, berezia, pianoa, akordeo jaundia eta txeloa. Ze horre batasun bat ematen dio barietate guzti horri, ezta? Sociedad Alkoholika versioneatzea txeloa eta akordeo jakin, edo... Erronka bada hori? Kenzazpi edo Negu Gorriak, ezta? Batasun bat ematen dio. Jon, eta badago abestiren bat sartu ez duzuna eta benetan pena ematen dizuna? Badira batzu bai pena eman diatena, ezta? Adibidez, Aurrera Altsasu kantua, ezta? Uste dut nahiko edatu den kantu bat dela, eta azken urteotan gehienetako entzun den kantu bat izango da, igual, nik idatzi ditudanetan, eta Altsasuren kasuagatik ere, edo Welcome to Beach gozategirena, zurekin behin kantatu nuna gure kasean, hori ere jende asko bezan ditu, ez duzu sartu hori, edo... Nik esango dizut, ez duzu sartu hori, ja? Ez duzu sartu, eta... Zan ere, ia 200 kantutik, 170-tik, aukeratzea oso zaila da, Jon? Zaila da, bai. Gero egin dezakezu beste edizio bat igual, hau sukaldariek egite dute. Arginan horren 500 errezeta. Eta denak, pum, bota. Igual hau kantu bat gara pixka finxiagoa, baina gero beste totxo bat, kantu guztiekin ja. Proposamen modura. Bai. Hau da, etorri daitekela beste zerbait gero atzetik. Hasieran, asmoa neukan igual bi CD egiteko, kantak jatorrizko bertsioak bere hortan jartzeko, baina gero pixka bat gehiago komplikatu nintzen eta bertsioak egitea pentsatu nun, da, bertsioak landu behar hortan, ja 15 nahikoa dira. Jon, guri ere aukeratzea asko kostatzaigu, baina, gozen, ikus dezagun. Euskal preso eta iazariak etxera, Euskal Herria mugitu. Ez dakit zer den hau, probatu ez duenak, ez dakit zer den hau. Estarren batzuak ezin dira iroko, gure lepoa soka, ez da kompetiko, esparregin gogotik, eskapamos diko, gatatzen dira herri bat ez da ilosiko, gatatzen dira herri bat ez da ilosiko, gatatzen dira herri bat ez da ilosiko.
Moiztasut mutxutxuen, maitien, hartu isu buruxu, guztixen, eroa isu bixoz, kristien, zure bixotzarekin. Moiztasut borutxuen, sorginen, atetxu baten, berdinen. Eta, pentsa, sartu ditugu hor, zuk idatzitako lau abesti, eta ziur nago, jende batek pentsatu dola, ai bat, hau Jon Maiak idatzi du? Hori asko gertatuko zaizu. Ba, batzutan bai, gertatzen da, bai. Esaten dizute, eta askotan ba, letragilea ba, bigarren plano batean dago, eta normala iruditzen zait, ezta? Azkenean, zuk abeslariaren o taldearen zerbitzura zaude, eta zuk idazten duzu, baina berak kantatu behar du. Zu handi gertetzen da, baina bera defenditu behar du, ezta? Eta bera kantatzeko modukoa izan behar du. Ez da izan beharrera bat zuretzat egina, izan behar du beretzat egina, ezta? Eta orduan, ba, bueno, normala iruditzen zait, ba, abeslariaren izenean gelditzea edo taldearen izenean, bai. Normala jendeak ez daki. Gero norbait esatea. Ba, nik idatzi nuen. Bai, parranda askotan, gertatzen da hori batzuetan, gertatzen da, ezta? Edo norbaite igual badaki eta taberna batian zaude eta jartzen dute kantua eta esaten dizute, eta bueno. Kantak lagun zarren modukoa dira, ezta? Idazte dituzu noizbait, eta gero, derrepente, hemen agertzen da taberna hontan, edo denda batean, bai, autobus batean ere bai, o dendan zaudela, derrepente agertzen da 16 urte lehenago idatzi zenun kantu hori, lagun zarba, bezala bere bizitza propioa egiten duna. Eta disko liburu horretan kolaborazio zoragarriak daude, bertsio ederrak ere egin dituzu, adibidez, Garirekin, Zarra Zara Bilbo. Neuzkorgiak erdizintzilik dauda taberna gainean, urratu den aurpegidan pareta gorrian. Biagora zutitzen ziren pormuzeko ontzientzat, lehen euskalduna gaur palazioa eta biharko laino beltza. Eta egiratzen zaitut, zuloaren gainetik, zerbait esan nahi dizut, zuan galdu aurretik. Zarra Zara Bilbo, Zarra Zara Bilbo, la vieja sartu da nervioi herriberan. Eta zederra den Jon, esan behar dizut, benetan, zure ahotsean entzutea, zuk idatzitako hitzak. Bueno, berezia da, ezta? Berezia da, eta ni suerte handikoa sentitzen naiz, ezta? Batez ere, lehen esan dudan bezala, ni 15 urteen euskanean, nire amaren etxian, logelan, kaseta jartzen duenean magnetofoi izeneko tramankulu zahar hartan, Kortaturen kaseta, Benitoren kasetak, Ertzainaken kasetak, eta pentsatzea ere noizbait ahotsoiek nik idatzitako zerbait kantatuko zutenik, Garik, Benito, Ferminek, ezta? Zeinek esango zidan, ezta? Ni sentitzen dut ametsak betetzen ditudala eta niretzat izugarria da hori eta opari bada, ezta? Eta hainbeste talentudun jendea inguruan eukitzea, Odei Barrosok egin duen bideoklipa, ezta? Artelan badela edo liburuan hor agertzen diran ilustrazioien liburukoa dira, Maite Mutu Berriak eginikoak. Bueno, 50 urte betetzera noa eta oso suertekoa sentitzen naiz, bizitza ematen ari zaidan gauza guzti hauekin. Ezin diot askoz gehiago eskatu, baina jarraituko dut ametsa betetzen, alba dut. Eta talde askorekin egin dituzu kolaborazioak, lanak, baduzu bakarren bat oso erraz egin duzuna lan berarekin? Batzukin bereziki egin ditut lan asko igual, ezta? Garirekin oso harreman luzea eukidet urteetan zehar eta lagun harremana izan da ere bai, edo disko askotan egin dut, edo Benitorekin ere bai, azken diskotan ere egin ditut, 5 kantu nahiko segido, ezta? Eta hoien eretzat kolaborazio oso politak izan dira, eta batzukin lagun
kolaborazioak izan dira, Anarirekin berekin bizi nintzen, kantak idatzi nizkionean, eta horako gauzak, ez da, polita dira, eta orain poza ematen dit, orain deitzen didatela, oraingo taldeek, Peio Reparazekin egin edan bezala, ETS, Kainakai, edo Julen Alonso, edo, oraingoekin ere egiten detela. Eta Jon, baduzue talderikola inoiz deitu ez dizunik, eta nahiko zenuke Nikola. Zai zaude. Zai nago, egia esan da, zai ez nago. Ez, bai, pentsa itoizek esan balizu, ez da, kantu bat idazteko, edo, latza litzateke, ez da, baina ez, nik uste dut, ametxetan ere ez nuke pentsatuko, ni ume bat nintzenean, ez nuke ametxetan pentsatuko, ahots hauek nire kanta kantatzerik, kantari handi hauek, ez da. Nik uste dut, Euskal Herriak asko zor diola, horri guztiari, kantari hoiei, eta gure kanta hoiek azkenean gure existentziaren parte dira eta gure biziraupenaren parte dira, ez da? Gauza materialak errez baloratzen ditugu. Makina herramienta edo autopistak edo ikutu daitezkeen gauzak edo produkzioan dirutan neurtzen direnak. Baina zenbat eman dio Euskal Herriari, Euskal Herri izaten jarraitu dezan Xabier Leteren kantuak, Benito Lertxundiren kantuak, Mikel Laboaren kantuak, Berri Txarraken kantuak, hori nola kuantifikatzen da, hori nola baloratzen da, hori dirutan zenbat litzateke, ezta? Gure bizi iraupenak horri guztiari zenbat zor dio, ezta? Orduan nik uste dut hor dagola altxor izugarri bat, eta gure existentziaren muina hor dagola. Horregaitik esaten dut kantu bat gerala, ezta? Milaka urtetatik datorren zu bat da, eta gure misioa da zu horrek piztuta jarraitzea, eta ni horren katebegi txiki bat sentitzen naiz, eta oso suerte handikoa sentitzen naiz hor lagundu alizateagatik. Zenbat kantu eta zenbat kontu Jon Moiak idatzitako kantu gehiago. Bertso berriak jartzera noa, bere gindar laburrean, nola malaluko bat inxuritzen den, itxasoaren aburrean. Dena egin goizen ukezu, nik bertso bat egin dizu, kantatzea, asko maite dut, kantatzea, asko maite dut. Gure baitanko lurraldetan, non geratzen den denbora, non ez dakoen arnaz biderik, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen, erraldoiaren ondola, ikona zazu nire mendira, zure gailurretik gora.